Itoi Rodriguez naiz, 24 urte ditut eta Real Sociedadeko atleta naiz. Ordutan jartzea zaila da, ze astean arabera ordu gehiago edo gutxiago sartzen ditugu, baina urtean zehar 5-6 egun entrenatzen ditugu normalean. Uda parte neukitzeu denbora pixka batola soltatzeko eta parranda pixkatiteko, baina gero bai hori, txapelketak eta iristen dian garaien, zaindu beharra dago, bestik ez dagatzen. Bai, pixkanaka aigea bueltatzen ez, baina bai aurreko urtean nabaritu genituela oraindik ondorioak ez, sailkatzeko zailagoa jarri zuten, askoz jende gutxiago onartu zuten txapelketetan, eta adibidez, iazko Espainiako txapelketa pista estalian, kanpoan gelditu nintzen murrizketa horiengatik, beste edozein urtetan erraz salkatuko nintzake. Gero bai egia da, aurtengo txapelketak badirudite ondo joango direla, ez? Normal, eta betiko kopuruak esperatuko dituztela. Izan zela futbola utzi nuenean hori kadete mailan, DBH Irun edo, 14 urterekin egin nuela jauzi hori ez. Bai egon zela pare bat urte lehenago iaia futbolagatik jo nuela, baina amak presioa sartu presioa sartu, baina autu egokien genuen, atletismoarekin jarraitzea, eta gero ja hori. 14 urterekin edo hasi nintzen ja atletismoa seriogo hartzen, eta atletismoan finkatzen ez, eta gero ja urteak aurrera doazen egin kategoriz aldatzea, juvenila, atletismoan juniora dago, eta hor ja asko seriogo hartzen dituzu gauzak ez. Nik uste Realean dakagun giro gauza honena hori dela ez, giro oso sana dagoela, laguna gera, eta bai ez, esan dezun lehiakortasun hori badago, adibidez, nire taldekide batek edo bi taldekidek ni baino azkaro egiten badute, ni txapelketatik kanpo geratu naiteke, taldekako txapelketatik kanpo geratu naiteke. Baina gero egia da, releboak ditugula, batera egiten dugula korrika, eta oso giro sana dagoela. Gainera taldekide gehienak proba partekatzen duguna batera entrenatzen dugu. Beraz, egunerokoan laguntza hori dugu ez, entrenatzeko, gure entrenamendu asko oso gorak izaten dira bakarrik egiteko, eta elkar laguntzen diogunez, giro oso polita daukago. Nik uste asko dela ere bai, probaren arabera, pike hori handiagoa izatea. Nire kasuan 200 metroak egiten ditugunez, proba hain gogorra denez, denok sufrimendu hori partekatzen dugunez, ondo ematen gara. Gero agian, 100 metro batzutan, luzera jauzi batean edo bai izan daiteke ez, lehiakortasun puntu hori beste kiroletan ikusten direnak. Baina gero orokorrean nahi oso laguntasun giroa, ze gero azkenan geure burua hobetzeko borrokatzen dugu, orduan badago giro sanoi. Gero taldeka, beste kiroletan gertatzen bezala, atletismoan bi taldek dute hegemonia, dela Playas de Castellón, futboleko Villarreal, demagun ez, Villarreal dena diruz laguntzen, eta bigarrena izaten da Futbol Club Barcelona. Eta beti izaten da gero 3. postu hori irekia egoten dena, beraz, hor gaude Reala, gau Zenkami Mislata, Numantino dela Soriako talde bat. Hor bai taldekako pike hori bai badagola, baina gero atleten artean oso ondera ematen geha. Marka dakat 200 metrotan 47 segundu eta 31 zentesima, eta, ez dakit, 200 metro dia pistari buelta bat, ez dakiten entzat. Gero begiz jota beti daukagu ez, Espainiako txapelketa, aurten da ekaina bukaeran, justo Santi Xabela baino lehenuo, eta begiz jota hori. Eta gero ametxetan edo noizbait iritsi nahiko nuke txapelketa, Europako txapelketa bat, mundukoa, eta zergaitik ez, Joko Olimpikoak ez. Nik uste ezinbesteko garrantzia izan dutela ez. Azkenean ordu asko ematen dituzu entrenatzaileekin, eta gunero zaudeten, batzutan ia gurasoekin eta lagunekin baino gehiago, eta nik uste funtsezkoa direla eta izan direla nire ibilbidean ez. Hasieran entrenatzaile batekin ibili nintzen, gero Estatu Batuetara joan nintzanean, pixkateten zen harreman hori, bueltatu nintzanean pixka jarraitu genuen, baina duela 2 urte entrenatzaile aldatzea erabaki nuen, eta orain nagonarekin nik uste dut salto
kalitatezko salto hori eman dudala, eta bueno, aurreko urtean izan nuen denboraldian, erakusle da, ez? Hastapenetako ez dago zalantzarik usurgik baditula egitura, udaregirekin egiten dute, uste dut Orioko kameltzianirekin egiten dutela lana, ikastolan, eta dudari gabe hastapenetarako baduela, ez? Udaregiko frontoia erabiltzen dute okerez banago, eta gero zezen plazan gauzak egin daitezke. Gero egia da, behin hastapena pasa nahi badezu, nik uste beharrezkoa dela Donostira edo Hernanira edo atletismoko pista batera mugitzea, ez? Badaude distantzia luzeko probak agian usurbilen egin ditzakezu, edo izan Gemarreko pabaioietan edo Zubitako bidean, ez? Horleku pila bat duzu korrika egiteko, baina gero daude abiadurako ariketak edo prestakuntzak, luzera jauziak, esiak, teknikoagoa diren probak bai mugitu behar dagoela, ez? Beraz usurbildik atera beharko da hori egine bada. Laster hasi behar den master bat, kapa, irakasle izateko, eta nire helburua da, nahiko nukena da soinketako irakasle izan, baina horretaz gain, orain gaur egun errealeko entrenatzaile naiz, atletismo eskola dauka realak, eta bertan entrenatzaile nago, hori indi dauzkat, 11-12 urteko umeak, eta beraz atletismoan egunero. Hori da, gustatuko litzatekena da izan goizetan, goiz arratsalde goiz hori irakasle, eta gero arratsaldetan atletismoko taldean entrenatzaile izan atletismo eskolan, orain nagoen bezala, edo helduagoekin, ez, federatuekin, eta gehiago errendimendura bideratutako atletekin. Zenbaki bat? 17. Kolore bat? Gorria. Miresten dezun kirolari bat edo entrenatzaile bat? Jeremy Wariner. Estadio bat? Pekineko El Nido ditzen dana. Pelikula bat edo telesail bat? Gladiator. Liburu bat? Africanos. Abesti bat? Mari Zutagar. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch, sare sozial bat aukeratu. Instagram. Aukeratu ezazu Usurbilgo txoko bat. Aitzaga taberna. Santixabelak ala Sagardoguna. Sagardoguna. Oporretarako toki bat. Italia.